Egunero mundu osoan emakumeok jasotzen ditugun indarkeria mota asko daude. Indarkeria psikologikoa, jazarpena, acoso u hostigamiento, mehatxua, amenaza, indarkeria fisikoa, violencia física, etxeko indarkeria, violencia doméstica, sexu indarkeria, prostitución, sexu esklabotza, esclavitud sexual, sexu jazarpena, acoso sexual, lan indarkeria, violencia laboral, ondare eta ekonomia indarkeria, violencia obstétrica, esterilizazio behartua, esterilización forzada, oraindako asesinatutako guztiengatik gure amorrua eta mina erakusteko. Hil baino lehen torturatu eta izutu egiten gaituzte. 30 urte estratu txarrak jasan ondoren eraildako 27 urteko Leonor bezala, edo Rebeka, Kelly, Rita, Silvia. Gogoratu